eta aldaketa politikoak Euskal Herrian izen zehatza doka, erabakitzeko eskubidea. Horregatik diogu, EH Bilduren botoa duela da urte garai politiko berri bat irekitzeko balio izan zuen bezala, gaur egun Euskal Herrian erabakitzeko eskubidea gauzatzeko berme bakarra dela. Maiatzaren 24ko hauteskundeok berebiziko garrantzia daukate. Egun horretan udal eta foru gobernuek erabakitzeko eskubidea gauzatzeko palanka diren edo erabakiko delako. Eta EH Bildu da horretan berme bakarra. Guk aldiz konpromisoa sendoa dugu. PP erditik kentzea da gure lehentasuna. Arabak ezin du gehiago pairatu gobernu xenofobo, arrazista eta injustoa. Eta EH Bildu osatzen dugunok horren bermea gara. PP beldur da aldaketa datorrelako, EH Bildu delako alternatiba bakarra. Eta alternatiba horrek leioak irekiko dituelako. Araba bakoitzak jakin ahalko du Alderdi Popularrak, ustelkeriaren partiduak, bere diruarekin zer egin duen. Ez dezala zalantzarik euki. Maiatzaren 16an, Europa Jauregia beteko dugu, eta 24an instituzioetatik botako ditugu. Politika zubibetzean egiten jarraitu nahi dute. Beraien eskuiniko eredu, injusto eta zapatzaia betiko mantentzeko. Herria berezku izateko, beraukia berotzen jarraitzeko.